12. unitate honetan landuko dituzuen datazen artean, lehenengo biak batak bestearen muturrera eramango zaitu ez, lehenengoarekin entzumena landuko dugu gehien bat, ahozkoaren ulermena, hobe esateko, eta horretarako irratiko albistegiak hartuko ditugu ardatz. Badakite batzutan kosta egiten dela, albistegien erritmoa jarraitzea, kosta egiten da ulertzea zer esaten duten, abiadura biziz joaten baitira besteak beste. Orduan, egingo ditugu lanketa batzuk alde batetik ikusteko ze ezaugarri dituzten, eta baita ere pixka bat trebatzen joateko nahiko ariketa osasuntsua baita euskara ikasten nahi denarentzat. Albistegiak entzutea eta ulertzen saiatzea edo trebatzea, bai. Eta beste muturren esaten genuen eta bigarren atazak justu idazmenera bideratuko gaitu. Orain arte ez diegu kaso handigerik egin argudiozko testuei, baina argudiozko testua badakizu azkenean dela, nolabait eritzi edo jarrera plazaratu eta horren gaineko argudioak botatzea, bai. Orduan, haiei kasu egingo diogu, eta hasiko gara oinarrizko elementu batetik, paragrafotik alegilea eta orduan hoixe. Ez duzu testu oso bat idatzi beharko, bai, idatziko duzu baina taldeka, bakoitzak zuen paragrafoa idatzita, taldeka testo bat osatuko baituzue. Baina hori bai, ikusita gero, landuta gero, zer diren paragrafoak, zer diren argudiozko paragrafoak, ezaugarri dituzten, eta bar. Kanpora joateko prest ote zendueketen edo galdetuko dizugu, eta erantzuna ematearekin batera, hainbat kanpora lanera joandako hainbat jenderen esperientzia jasoko dugu, kontatu beharko duzuen mintzasaioan, eta era berean, halako hipotesi baten aurrean jarriko zaituztegu, eta imaginatu norbaitek eskaintzen dizuela lan on bat hemendik kanpora, eta ere bekitzen duzuela bertara joatea. Orduan, hori azaldu beharko diozue lagun bati e-posta mezu baten bidez. Azkenik beste mintzasaio bat mekatu txiki bat bihurtuko dugu, eta guk emandako salgai bat saldu beharko duzue, edo saiatu beharko zarete saltzen eta horretarako prestatu beharko duzue, nola saldu, haren gaineko informazioa, konbentzitu beharko duzue jendea. Nahiko eriketa politia eta mintzasaio bizia gertatu daiteke hori. Osagarrietan ikasle batek idatzitako testu bat, etxeko lanen gainean idatzitako testu bat zuzenduko duzue, eta horretaz gain, deklinabidea landuko duzue, zertan kasua, esaldi batzu berrizatziko dituzue, aditza ere errepasatuko duzue, eta batez ere, abisatzen dizugu test progresiboa jarri dizuegula. Zer den test progresibo bat? Hori da, egin ala zailtasuna irabazten duen test bat. Lehenengo galderak agian erresagoa dira, baina bukaerakoak oso zailak. Orduan, gauza da, ean orain iristen zareten test hori egiten duzuen bitartean, zenbat garren galderaraino gutxiko bera. Ez da ezer zientifikoa, ez da azterketa bat, baina nik uste du, neurgarri ona izan daitekela zuentzat. Gero guztiek tutorialekin komentatuko dituzue noski. Horixe da, bigarren hontan topatuko duzuena. Espero dut, edo espero dugu, hobe esaten, guztia ondo gertatzea. Aio!